pensionistas no las quitaron. Gaur, pentsionistek berriro hartu dituzte udaletxeko eskailerak. Honako hau, 86. eguna izan da. Joan den astelean egin genuen manifestazioa, posik ekotekoa da. 15.000 pertsona bildu ginen gutxi gorabehera joan den asteleneko manifestazioan. Azaldu dutenez, 4 hilabete pasa dira Pedro Sánchezek hauteskundeak irabazi zituenetik. Eta denbora honetan ez dira inolako aurrerapausorik eman. Nola aurkitzen gara momentu honetan? Nahiko kezkatuta. Ikusita nola daude gauzak Madrilen. Zergatik da guretzako kezkagarria? Pentsatzen dugulako hilabete hauetan, egoera honetan, beharren sozialean eta pentsioen kontua alboratuta izango direla. Pentsionistek adierazi dutenez, beste hauteskunde batzuk egotekotan manifestazioak antolatuko lituzkete. Eta kaleak betetzeko sindikatu egun horretan greba egiteko aukera bermatzea eskatu diete. 100 herri gutxi barabera berriro bueltatuko dira mobilizazioetara. Urriaren batean nazioarteko pertsona nagusien eguna, mobilizazio orokor bat egin nahi dugu Hego Euskal Herriko 4 herrialdetan. Hasi ginen prestatzen una jornada de movilización general, azaroaren erdian, are gehiago, proposatu diego sindikatu guztiei, hemen Hego Euskal Herrian, lanuzte bat egiteko egun horretan, 4 ordukoa, posibilitzatzeko, lanean ari diren langileak, etortzeko manifestazioak eta elkarrekin mobilizazio potente eta erraldoia egitea egun horretan. Según Eurostat, el Estado español, con un 10%